Hirugarren taldea, Lin Zeta Compañía. Bertxotara kampanolo prakak estu eta gerria muitzeko prestu. Ez hardkor, rock, ez da punk, bertxo diskoa nahi deuguk. Izateko, lukitzela, falta zaigu txapela. Pirinoa jarri eta hasi zaigu berrik eta guatekea. Guatekea. Ez denun espero baina hemen gatozeko pedo irukotea. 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 Arlotea. Irukotea. Azkara definiak eskatu du Pontxepina gaur lehen aldiz. Lehen aldiz. Pixaragia sartu zaio eta mugitzen hasi da. Alo Elvis. Alo Elvis. Alo Elvis. Muy feliz. Alo Elvis. Gaztetxeko guateke honetan kantatzea ez dala erraza. Zedez pasa. Piztan diek, piztan gogo berria ditugu Asier Murua eta Eli Lasa. Gabon pasa. Gabon pasa. Gugo pasa. Gugo pasa. Gure talde honek funky bertso eta rocka nantzeko horik ez du. Disko ez du. Gure doinuekin, gure erritmo emeka bihurtuko dugu gaur gazteleku. Gazteleku. Gaztelekun. Irupeku. Irupeku.